Kaixo berriz, apa berriz, aupa berriz, epe, ez. Gure horrengo gonbidatuak, modaz daki, baina zenbadakin eta ikusi besteik ez da inber, nola terroristain gaur, apain da, lekitzetik dator, kostaldeko kasta, dauka berak, Ana Goitia. Kostaltzatu dago. Ai, bueno, ba, mentxenao, kostaz ja, sofatik altzati hurrengo pizkatan ditxoak, enkajate honaz. Ezin jatza. Barre, eskegiz, ja? Ez da gozua. Ai, bueno, aurkeztu ngonaz barriro, ni Ana Goitia naz eta dietista naz. Aitziesin barrerik, eta bestiak. A ber, irakasten da bena zer da? Irakaslia. Eta zapatak arreglaten dituzena? Zapaterua. Eta dieta probaten dituzena? Dietistia, joe. Doktora cum laude, nazni, dietetan. Mesedez, hombre. Bizi guztian esaten gaitxue, pizkatxo bat erakartzeko edo ederra egoteko argaldun bergarela. Edo baitxa, normala izateko, bai. Osea, benetan ni ez naz normala orduan. Argaldun behar naiz. Ba, bai, bueno, arazo asko alditzu zeuki, lodi egotiak, asko. Baina onurape bai, Bat, distantzia soziala. Zuentzako kontzeptu barrezea da. Baina nik distantzia soziala eitzen nao, 15 urte aukara zenetik, titipare hau daukatenetik. Ezin, distantzia soziala. Holan da. Gero ganera, bueno, gauza bat, sekreto bat kontakotzu ez egueri. Tetxekuari bai, sekreto bat, Lodi gauzen hori, jateko zanua be, guztaitzen jaku! Bai! Benetan, aurreko baten, zagarra jaten egu. Gustora. Dalakoren baten etorri bat eta. Zeana, dietan hasi zara? Ez. Zagarra gustaten jat. Osa, zerre hon bernaz, lodina holako palmera de txokolate bat, ero hamburguesa gazeaten ero bernaz de rigor. Osa, benetan, zeure kontzientzia tranquile eukitzeko. Hostizkela, hostia da, Benetan. Bueno, da gero sare sozialak, hori bai mundua, sare sozialena. Bueno, zue bakizue, nitakoa perfil bat neurri handiko emakumiena. Hombre, nik neurri txikikuena, ez da egun santu bat, sasi dietista edo nutrizionista bat etorten dana neguan esaten, kaixo, Ana! Zer? Zoriontsu izaten lagunduko zaitut. Ni zoriontsu izaten? Benetan, zuek triste ikusten nazuen, Zoriontsu nazela ikusten nazuen. Eta zuk, esango nazu niri, zuk niri zoriontsu bengo nazula argazki batzuk ikusi dozulako neuriak, lodina holako. Benetan, zerren jozu, COVID-en bakuni edo zeukaz madozu, edo 10.000 euro regalako nazuz, lodina holako. Osa, zuk benetan petzaten dozu, ni zoriontzu bengo nazula zuk. Benetan petzaten dozu. Letxuga zatibi, tofu eta arroz integrala jaten ni zoriontsu izango nazela petzaten dozu. Benetan, amargata, kangustia. Benetan. Eta bueno, hori izta bakarrik, dietak esan du. Dietakin batera zer dator? Kirola. Kirola. Bitu, esan da bakarrik, eske jantzen txuna. Xerditxa, ez duzu, xerditxa. Gauzatzen gotzuen, ni kirol baten, ja, engo telesatemo ni komprometidu itxen naiz, Ni pai. Nik oso serizo hartzen dut, eta egin birdiraz gauzak ondo. Da zieratik zerreitzen dut, zerreitzen da. Ekipazio guztiro, si! Goitxi bera, guapísima. Beitu, gimnasizun apuntan nintzara arte, nik ez nekizan Decathlon zer zan. Euskal Herri guztizia, Decathloneko jantzitza da ni ez. Da, jo nintzen dut zen, zapatilla, maila, kamiseta, jertze, zinta, dana, monizima, zelako guapa, neu. Bete zanean, jazta. Itxi, boltzia ikaragarrezko politxa. Eta gimnasizio barrura. Bakarrik faltaz jaten, holan, Paulina Rubian damun, aixia damun, da, kamara lenta. Barnoia. Sartu nintzen gimnasizio, Pentsat... Barkatu, Pentsata bakarrik...
Danak ez eusten, kresto mutiletan eska ederra tosan. Baina inok ez dago eitzen behar bai zelako usain ederre hoten dana. Ze, klaro, kaltzarpeti bakarrik ez dugu botaten ixerdisa. Danotakiu, gorputzeko beste atal batzutatipe, ixerdisa botaten dugula. Porteria, popia, Eta horre dana nazta itxen dira san. Despertsona batenak, lana batera. Nada, esto nahi pentsa behar. Orduan, esan eman bai, zauztan iria. Nik, ala aire libre, nik ez nahi ame gimnasio barruan. Gero beste kontu bat, gimnasio ja gustaten, baina aldagelape. Zela marinera, aurreko bat entzun nintzen, da neure iztarren besteko emakume bi, neure onduan. Ai, txika, benetan, Maritere, ezke urten hau tripa batek, tripia. Ba aldakion ez zerradan tripia. Tripiko dutzen. Ezke con esto del confinamiento me he puesto un 48 kilos. 48 kilo, benetan. Jaunartzien ebanin bez neukazani 48 kilo da. Zerzo zetxaten. Emakumia, zuk ez dugu zu tripia, zuk dugu zuna da aixe bat. Relaja, bota euskarra, potxua, tranquil. En fin. Bueno, argi geratu da, dietak eta kirola ez direla nitzako. Nahi nabenako lantxegi nahi birko nago. Gomendatu nahi dut zuet, dieta bat, gehien guztaren jatena. Da danok ezautzo zue. Zuepe bai eta zuepe bai. La dieta del cucurucho. Zer handa? Comer poco... Eta? Mucho. Efectivamente, baina diri hori xe betxarto. Ze haitxik esango zue. Ba nik dana itxen dotelako mucho. Comer eta txortanein bebai.